horrentzan aukinaban beran barri, eta gero trasteetan hasi nintzen interneten eta hortitzik. Batez be, Durangoko jenteagaz aukiko nabalako kontaktu oso zuzena, eta oso erraza iruditu jaten erabiltziet. Bai, asko, batez be, udako garaian, ni haurreskuntzako teknikarian azenez lana bilatzeko eta udan umeak zaintzeko asko erraztu duzte lana. Oso erraza. Mapan klikatu, zer nahi dozun edo zer behar dozun klikatu. Oso ona. Egiz esan topo dudazen lanak, batez be umiekin zer ikusi zaukidabe edo ikasketekin edo hezkuntzan, eta oso harreman ona izan dut danekin, eta oso lan esperientzia oso ona eduki dut bai. Euskaraz lan egiteko baldintzak ahalbidetzen dut zuzela, eta hori, kontaktu oso erreza ahalbidetzen dauela be bai pertsonen artean.